You know. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here. Zorra ere hortxe daude, dagu berriz parez pare, herri giroaren alde. Turismo gidan ez gara gertzen, baina hemen gaude. Turismo gidan ez gara gertzen, baina hemen gaude. Gera agertzen pena, gida hoietan barrena, herri hau oso ederra dela kontatzen dutena, ederretan ederrena, euskal folklorikoena, Aze zamurdi ote turistek ezautzen dutena. Aze zamurdi ote turistek ezautzen dutena. Ziur erdaldunegia, hortxe geure miseria, antzera dabil Bizkaiko kosta, Gipuzko erdia, esango dizut egia, zalantza dut alegia, Euskal Herria ederra ote den ala ederregia. Euskal Herria ederra ote den ala ederregia. Zugarra murriz aparte, badira hamaika parte, badaukatenak nahiko enkantu eta nahiko arte. Egin behar da zerbaite, hau ez dedin izan bate, kanpokoentzat ona bai baina ez etxeko kalte. Kanpokoentzat ona bai baina ez etxeko kalte. Irazin pagoa daukate, Urdaibai itxaso ate, ta handik ona dena ederra, egina bi parte. Guk gorroto eta maite, hoixe baita geure kalte, itxusiagoa izan ezkero geure alitzake. Itxusiagoa izan ezkero geure alitzake. Zerbait behar da proposatu, eta hau denok gozatu. Kalte edota mesede zaigun ezin da osatu. Hola ezin da pozatu, interesak
ikus liteke seguruenik, gabiltza erdizka, ze eginaz diru pixka, badabil hainbat artista, eta geu ere joaten gara kanpora turista. Eta geu ere joaten gara kanpora turista. Turista pertsona hotza, baina gu ez gera lotxa. Hainbat puntetan eguna baita gutarik bakotxa. Hemen ere ezin osa, amorrua eta poza. Hauek espainol da frantsesekin eiten dute sosa. Hauek espainol da frantsesekin eiten dute sosa. Bietariko jendea, behar dugula ordea, eta kanpaiak markatzen ditu, orduta mendea, neurrian dugu fedea, araua eta legea, baina neurria edukitzen du bakoitzak berea. Baina neurria edukitzen du bakoitzak berea. Arrazoi daukazu Igor, tamaika bidez Igor, turismorako ta sosarako badago derrigor. Nahiko humil, nahiko jator, ara kamara jo bat hor, aborigenen dokumentala egitera dator. Aborigenen dokumentala egitera dator. Dena egin dugu jada, lehenik ideologiara, gero zalantzak agertu ere bai, nahiko odeia da. Egin dezagun algara, ta tente irten plazara, oso ederra da Euskal Herria eta geurea da. Oso ederra da Euskal Herria eta geurea da. Eslogan ederra bota dezu borobilenan ikusten, ta xaloa telebistakoek mila aldiz botako dute. Beraz xaloa telebistak gaur, hor harrapatu nau garaiz. Itxuraz muga inguruetan famatua egingo naiz. Naiz batean aritu zeran, derrepente segituan. Nafarro aldean zu ikusiko zaituzte diferituan. Algara handia eta esloganak, bota ditut hemen nonbait. Disimulatzen alegitzen naiz, baina atera egiten zait. Batekoak da grabatuak, bai dauka oztopoak. Aizu mesedez edita itzazu hankaluz eta potoak. Igual baten batek esango du, nola jentea kondoa ez dan. Igor oso seguru agertu da, Maialenek dudak zeuzkan. Rubion dudak alar ez dira, hain nabarmen atera
eta diskurso ona egin dugu turismo bulegorako. Baina horretan ez da amaitzen gure zeregin osoa. Nik esloganak emango ditut aztuk egin diskursoa. Hain eslogan borobila egin falta etzuna indarrik. Hain borobila geratu zaizu ez da besteren beharrik. Nonbait diskurso egiteko lana gaur libratu egin nahi du. Mikrofonoaz esloganen bat berez ateratzen zaigu. Gu berez nahiko geldiak izan eta kamara hau ara. Pixka bat mugitu zaite aspektu egingo zara. Gu geldik gaude eta bera ere hor bermatua seguru. Dinamismo pixkat emateko buelta eman beharko dugu. Buelta eman da ere dotore geratzen zera gizona. Batzuk aurretik eta atzetik dena dute perfilona. Harina eta agarrauak ere aipatu ditugulen. Honela segi behar badugu ez dakit zer pasako den. Harina eta fandangoa gerogo plaza betean. Berriz itzuliko gara ona irutrago egitean. Maialen hau eufemismoetan da bertsolari itzela. Azken horretan esan nahi zuen beste batera goazela.
jakin gabe iaz hemen izan ginen, geuk jakin gabe iaz hemen izan ginen. Guk ez genekiela egon ginen hemen, 2015 eta urtarrila zen, ta bertsolari batzuk nonbait karpa baten, titularrek baino be kantatu omen zuten, titularrek baino be kantatu omen zuten. Ala egin digute lehenago orruan, jarri zela tokia eta itzordua, gauza batek bakarrik daukat amorrua. Bandera espainolak zeukala errua, bandera espainolak zeukala errua. Eta Guardia Zibila banderak arraio, jarri ez baldin balute asko zeren naio, baina herri honetan zekasta arraio, salaketei festekin erantzuten zaio, salaketai festekin erantzuten zaio. Nafar ikurlegea ondo ezaguna, protestaka hasi zen kaleko laguna, eskatuz herriaren naitaskatasuna. Azkenik geuk ordaindu genuen izuna, azkenik geuk ordaindu genuen izuna. Izuna jarri eta hainbeste negu, bertso saio bat zen festako eredu, suplantazioagatik kejatan gaudegu, oain salaketa guk geuk jarriko diegu, oain salaketa guk geuk jarriko diegu. Gure izenak ipini eizituzten txukun, jendea batu omen zen badakizuen nun, gaur justiziak dio ez direla errudun. Ea orain diruekin zer egin behar dugun, ea orain diruekin zer egin behar dugun. Keja eta protestetan hemen 1000 urte, zenbat borroka lege injustuen truke, baina bertso saioak bagenekin kuke. Orain superabita egin omen dute, orain superabita egin omen dute. Osondo egingo zuten noski bertzolana, baina aprobetxatu zuten gure fama, ez zaitezte larritu ez dugu nahi dana. Nahiko dugu 150, nahiko dugu 150. Imitatu zituzten
disimuluan Silveira hor dago, baina disimuluan Silveira hor dago. Lehenago fijatu naiz hor aldamenean, Egaina eta Iturriaga ere parrenean, denuntziak geuk jarriko dugu azkenean. Bertso txarrak botatzen gure izenean, bertso txarrak botatzen gure izenean. Berso txarrak kantatu jendeai igorri, Silveira Iturriaga begiratu horri, alaren lotxatuta tamasaiak gorri, zurea eta nerea ez dira etorri, zurea eta nerea ez dira etorri. Konponbide bat egon behar dela nago, ez gara geu jarriko hemen gogorrago, eko perreaz nifoenak, eta unai ez esango, eta unairi ez diegu esango. Ta erdi bana egingo dugu bukartara, azkenean behar da denontzat atara, ta justizia euren alde jarri bada, behintzat gonbidatuko gaituzte festara, behintzat gonbidatuko gaituzte festara. Nik ez dut entenditu gaur zure zioa, oso melenga zara ze debozioa, etzazu baliatu trago ilusioa. Ez naztu justizia eta negozioa, ez naztu justizia eta negozioa. Baina justiziari luzaturik soa, euren alde egin du oraingoz pausoa, omen aldira etorri ez da kapritxoa, ta bazkalduta gero guri saritxoa, ta bazkalduta gero guri saritxoa. Noski gu hasi ginen noizbait bertsolari, ta horrek esan nahi du herri zerbitzari, nahiko izan beharko da jan eta edari, eta txalo bero bat soinu joleari, eta txalo bero bat soinu joleari. Entenditu ote da gure historia, Baize hemen jendeak badu memoria, iaz egon omen zen ambiente goria. ta egin omen gendun zerbitzu handia. Kontua da nahikoa adar jo dugula, Saio hura izango zen ederra mardula, bai behintzat legeari egitea bur,
jarria ala ere. Uste den tipo bat zela baina bizargabe. Silbeira eta Silbeira igual daude. Ez zituzten mantendu nonbait ondo itxurak. Silbeirak beti sortzen ditu gure dudak. Ez ditzagun berritu haren abenturak. Are gainditzen ditu bertsoaren mugak. Iturriagak ere antza gutxi dauka. Ura inimitablea nire ustez data. Bi patilla pintatu zitun tipitapa. Baina unairen moduan bersoak nork kanta. Ez dut esan nahi ondo baizik diferente. Horra trebitu egin zera gainera desente. Nire ondoan sarri izan baitut tente. Gaur bera ez dago ta zu inteligente. Etzen dun kantatuko gura hemen balego. Bueno, lasai ezautzen gara honezkero. Azebi espezie, azebi genero. Igual azalduko daku joan ta gero. Kontu zibilarekin gogorra da eta Igual Silbeirarekin egingo du buelta. ta andoni badator kupoa peteta. Zail izango da lehenak cruzatzea meta. Parrandan onak baino oiek beti hobeak. Orduan bai hautsiko direla moldea. Eta zamurdin daude gaur gure dobleak. Lana euki behar du gobernadoreak. Ze hoiek bai direla hiru ikur gogor. Zugarra murdira ere edo zein ez dator. Noski gaur hemen gaude Maialen ta Igor. Oselua nahiakekin froga daukagu hor. Ze hori ere ez du edonork eramaten. Eminentzi batzutaz zabiltza esaten. Hainbeste greatest hits ta denak gau baten. Haien posterra jarri ditut gelan aurten. Gauero kantatzen dut Anselma, Anselma. Zure alabak diote gure aita zepelma. Baina gero hori da gustatzen zaiena. Pegatu egiten da familian dena. Zure aldea frusa etzen ezaguna. Tximele eta maitea ere hor da laguna. Ai gure intelektual betaurreko duna. Hemen Maialen edo norbaita pioztuna. Arrantxera batzuei nola egin muzin. Gerria astindu behar gero mugidedin. Haiekin eingo dugu gero plazan txin-txin. Lekua behar dugu ta zuek korroa egin. Bueltak hasi ezkero bera eta gora. Denetik pasatzeko badago denbora. Honek pixo gutxi dut airean joango da. Berak eramaten banau nik ez dakit nora. Baina hori izango da ordu batzuk barru. Hemen erredoblea desente dakargu. Baita zerbeza batzuk ere geure kargu. Pixka bat gaur berotu beharra daukagu. Anuntziatzen gabiltza gauerako dantza. Eta espektatiba ere bada antza. Ez dakigu antxera den edo den balantza.
Eutsi diezaiogun izango da latza, baina hemengoak ere amaitu beharko. Bera joan behar dugu tokatzen dalako, Eta saio hobea eingo dugulako. entzun dezutelako zuei eskerrik asko.